Bi hamarkada eginez gero, elastiko urdina soinean ikusiko genuke abantari hau. Baita, gaur egungo argazki batean ere. Binate Izagirreren gaztaroan, zeharlerro izan da arrauna, Zarauzko Arraun Elkartea bezalaxe, eta bertako harrobian, hazia eta ezia izanaz gain, beste esperientzia batzutan ere, zipristindu da azken urteetan, hori bai, enbataren erreferentetako bat izan da, urte askoan, beti abantean eta beti abantari. Binate Izagirre, kaixo eta mila esker, zure etxean hartzegatik. Zuei. Zarautza Arraun Elkartearen erreferentetako bat zara, hori ezin duzu ukatu. Bueno, erreferente ez dakit hitza den, baina, mintzat, urte askoan hemen dabilena bueltaka bai. Beste referente batzuk bai ongoia, baina, azken urteetan mintzat, urte gehientsuenak hemen dabilena bueltaka bai izan litekeni erreferente bat bai. Noiz apaldu zenuen estreinakoz Zarauzko Arraun Elkartea? Kadete mailako aurrenengo urtean, 2006an, garai hartan goendikan klub zarrian ginen, hori joko bezaldian. Eta urte hartan hasi ginen kuadrilako laukote bat, pixkanaka arrauneko aurrenengo palada horiek ematen. 2006tik, 19 urte, kasik bi hamarkada arraunean, garai honetan guztian, zenbat aldatu da bainat? Asko, ez? Azkene, honea urbildu ginean, kirolare zertzan oso ondo ez genekin, arrauna zertzan, xoxe bai baino nire familia eta ingurua ez da ez dara arraun sale amorratu bat, pixka deskuidoz etorri ginean honea, eta pixka formatzen jungea ez, bai kirolari bezala, eta bai pertsona bezala. Azkenean, talde kirol batek ematik izun baloriak inda, eta sentsazio jedanakin, pixkat bai eraldatzen duzu zure izakera, ez da? Gaztetan hasi, eta orain arte, oso arraunlari balioan hitza izan zara, hanketik ikusi zaitugu, aurrekalari gisa ere denbora askoan, hasieran Zumaian eta bigarren ontzi hartan eta beste postu batzuk ere izan zen dituen, zigarren Ababurren eta okerrezpan naiz, txalupa ezberdinetan aritu zalea ere bazara, gaur egun oraindik ere bateletan asko ikusten zaitugu. Bai. Horrek gehiago pizten zaitu, arraunlari gisa? Horrek guztiak piztu egiten zaitu? Bai, dudik gabe, nik beti esaten, ni arraunlaia naiz, ni naiz traineruko arraunlaia. Nei edo zein ontzi, jarri eta ni panua. Oain bai, Asier Puertas entrenadore danetikan, berriz eban komo bilare zoze rekuperatu du klubian, eta etorri nintzanien esan nion, nekin kontatu, ni ontzi bat uretan, berdin dit, banko mobila batela trainerua, nik beti izatet, konpetitzeko entrenatze du, hemen azalde pasaiz gatoz, da azkenian horrek bizitza emateizu, ez? Udara urrutik gehatzea goaindikan, eta tarteko jostailu horiek ibilin berdi. Zuk aurreratu duzu moduan, kaete eta junior mailetan zeundela, 2006, 2007, 2008 izan ziren Zarauzkoen bataren urterik onenak. Azken finean TKE mailan aritu zen, TKE mailan duen bandera bakarra garai hortan lortu zen, Gipuzkoako txapelketa ere irabazi zutenek gizonezkoen kategorian, kontxean ere lan ikaragarri honak egin zituzten, ilusio piztailea izan zen garai hori arrobian zendeten gazteontzat? Dudik gabe, gu esan daizugu 2006an hasi ginen, garai bertan ja tekaen zeon, pixkat klubak indako deialdi batea erantzun genion, eta guretako arraunlari haiek zian jainkua bezala, ez referente garbila zian, tekaen gorenian zeuden, ligan zeigarri niten, hori Zumaiko bandera atea zuen, da gutzako hoiekin entrenatzea zikira klubian gauza handi bat zen. Kontua da, eutxi zenutela pare bat urtez, baina gero ontziak behera egin zuen, maila ere galdu zuen, KE 2 mailara jetxi zen, 3. maila esango dugu trainiruen arraunketari dagokionez, baina segituen itzule zineten, inflexio puntu bat izan zen urte hori, KE 2ko urte hori? Nik uste dut ja hori, 2011an ja ikusi genuen pixkat galtzen gindoa zela, 2012-2013an galdu genuen maila, eta 2013 bukaeran ja, ikusten genuen proiektu horrek pixkat, ondua jozula eta bergenula zoze berpisteko, ez? Veterano pare bat azizian, pixkat gure bai, ingurua ikusi eta pixkat, gure geixo implikatu ginen, eta pixkat ikusten genuen bidea zein izan liteken pixkat horrei buelta emateko, ez? Eta esan dezu bezala, urte berdinak jetxita jo ginen, norait esateko, urte beten genuen 2014 egin genuen KE 2 mailan,
Eta hori bai izan zen golpe on bat, berrize enbata ondo ibiltzen hasteko. Ordutik gora, koska segi zenuten aurrera eginaz beti, harik eta 5 bat urtean, TKE mailara, 2020ko, 2019ko irailean, Hori da. TKEra itzuli zineten arte. Orduan, zeuek zeundeten traineruaren parte hartze nagusiarekin esango dugu, igoera hori nola bizitu zenuen bainat? Hori oso berezia izan zen, ez? Azkenean, 2018an Gari Uran gaitorri zen entrenadore bezala, enbatan garai gloriosoetako erreferente bat, guretako behaia entrenadore etortzia gauza oso potente bat izan zen, eta zeituan lortuzun taldia bateatzia, eta behar nahizun ritmoa ematia. Eta bere bigarrengo urtean, ez dugu esango nahi gabe, baina bueno, etzan helburu bat ezare iotzia, eta io ginen pixkat kasualitatez. Eta izan zen, zoze, azkenean danak ameste duen zoze, ez, agarraunean ez dezanean zena ez da. Behia maldi mazode iotzia, eta egia esan, zoragarria izan zen, ez, bai gure aldetik, bai herriak eman zigun erantzuna, zoze, oso politia. Gogoan alduzu, kanporak eta hartan nola joan ziren gauzak, batez ere, nigo zoirudi argi badaukate buruan zer gertatu zen, gogoan duzu, kanporak eta hartan? Bai, home, izan zen aurre negoziadoan, agarraunak alde intzian, eta pixkat, buelta eman nahi hortan, txirrizterin eta erorin nintzen, ez? Egia ez topa bukautakoan, bigarrenin genunean lasaitu ederra, baina gau osoaren un loikanin, eta goatzen naiz, inkluso igandian gozaitan, gaizkak ez zula estropa ikusi, momentuan ikusi da, esan, peinat. Osea, zein dek, gaizkai, momentuan aluan egin da tira, ez? Gero gila gauzak oso ondo atea ziala eta pixkat katxondeo hartzeala, baina gila momentua oso gorra izan zela. Kontu TKErako urratxo hori egin zenuten, errazantzean gainera, zeuek eta Ares nabarmen gainetik aritu zinetelako pestu ontziekin alderatuta kanporak eta horretan, eta 2008an gau zineten berriz, TKE mailara, maila nagusiro eskola beligara, eta kontxarako ere sartu zineten. Zuretzat, zure betiko taldearekin kontxa jokatzeak esan nahi handia izango du? Bai, azkenean 2020 urte goga juntzan, pandemian urtia, udaberri nahiko agarro xamarra juntzan, ez genekin jokatuko genuen liga ez, nola pasako zan ez, terri esan da uda oso politen genuen, eta kontxako kanporak eta hartak ginean, inongo pretenzioak egin gabe, ligan 11 genin genuen, playoffea jun berri izan genuen berriro, eta kontxa ginean, haberse pasatzean pixkat ez, playoffea jun berri genuen, entrenamendu hon batin, test politu batin, eta egia esan, kanporak eta hartan bai aurrenak eta ginean, bukatu genuen, da gure atzetik zierrena sartzezan, 32 segundo, 33 bat azizkigun, esan, ostras, urrutik ezin dugu ibili. Bai. Minutuak pasa, traineruak pasa, eta esan zigoenian sartu ginala, traineru hortan egon zan posa, neria eta danana, izan da arraunean biziten momentu onena, onena baino gehiago, emotibuena asko gatikan. Azkenean, danak nahi dugu kontxa irabazi, hori gutxi batzun esku dago, bintzat sartu, eta zautzakin, 15 urte arraunean egon da geho, kontxan sartzi da, zoze zoragarria. 2 urte egin zen ituzten goi mailan, 20 eta 21, eta berriz KAE bat ligan urte bete egin ostean, ondarroan ikusi zaitugu azken 2 urte hauetan. Jende batek zure bilakera ikusita, harridura gertu zuen. Zer dela eta ondarroara bainat? Azkenean, dana bezala gure bai urteak betetzen guaz, eta azkenean, zure bizi proiektuare bai ikusi berdezu ez. Ondo izan dezu bezala, 2020 Garikin TKE ligan ibili ginean, 2021 batean Asier Puertas etorri zaren entrenatzaile, 2022 berekin KAE bat maila genuen, eta bai izan zen udarra bat pixka, gazigozua, ez? Praktikamente talde berdina genekan, igual guke bai pretenzio asko jarri genitun, baina, espero genuen oso goian ibiltzia, udara entzakun nahi izan polita, eta iraila hartan bai izan zen momentua, ikuste genuen netaz apartere beste baja asko egongo ziala, eta nire buruak gintzea momentu batean, ja, 30 urte bazkat, klubian 16 urte nijoa, 17, asko eman diot klubak nire bai, baina hona eta bai beste zoze probatu, ez?
nahi nuen beste talde giro bat ikusiak ze pasatzen beste klub baten, Zumaia ezagutzen nun, udara hartatikan, baina nahi nuen pixkate bai, proiektu pixkat gozoagoa eta aurkitzen nun, eta ondarruko aukera hori sortatu zen pixkat, sortez, eta egia esan, zoragarria izan dira bi urte haiekan, ez, oso polita. Biden boraldian, eta berriz ere etxera, ezin zalotz gabe bizi edo? Bizitzare aurre joa, etxeko gauzak bai zaindu inberdia ez, da azkenean, umiak eukitziatare asko esateu, da, dana ez da gauna bizitza honetan, inguruak ere asko markatzeu, eta azkenean, zauztikan ondagura ordu erditxo pasatxo bakat, jun buelta asko iteu, eta, ikusi genune bai zarautzek, bi urte politak inditula xerrekin, nahizuela baitare pasotxo bat eman, Julen Elizazure bai bueltatzen, laguna handia etela eta ilusio berezia itezila berekin berri zerra unitia, eta, apixak juntatu zian egoera danak, eta etzeten beste aukera ikan utzi, ondar guztia baino beste aukera erik genuen, eta azkenean, zautzan deia beti da dei polit bat ez, eta etxea bueltatzea beti da posgarria. Baina, 17 urte traineruen lehian, 17 trainerutan bakarrik. Ezoiko markada hori gutxi batzuen esku dago, zerk iraunarazi zaitu horren beste urtean? Esan dizuten bezala ez, nahi arrauna gustatzeit bere osotasunean. Urteak egon dira traineroa ez dara izan oso motibantia, urte zailak izan dialako, baina beti ondago batel urte hon bat, o mobileko estropa batzuk, o trainerila, o Santelmotako trainerila festa azkenean. Arraunak nahi bizitza emateit, ez? 20 urte dira hemen bueltaka, arraun bat askatu gabe, bizitza emateit. Bizitza emateit arraunak, da taldeten gehiena estiratuko eta gu. Erki mila esker bainat, segi arraunari ematen, segi gozatzen eta segi baita ingurukoak eta Zarauzko arraun elkarte pixo bat gozarazten, eskerrik asko. Du diga ez, eskerrik asko.